Kaixo, mugaztenez binezni, eta bideo honen bitartez gonbidatu nahi zituzte, dandanoi, datorre astiarten, 2021, Zarautzen atxaldeko zazpinan, modelo aretoan, egingo den Herrio filmaren, Herrio dokumentalaren emanaldia. Gogo handia daukagu, Oriotik Zautza joteko, bistakua da, Bierrik aspalditik zeharreman daukagun, eta liberen zinen ezberdin, eta zena daukagun konpartitzen. Eta herri hori ingurun esan, gula bi urte Orioko udalaren ekimenez indako dokumental badala, eta nolabait ere bere helburu izan zen, Oria, ibaia hobetu izan da. Hemen, Orioko itxasadarra, Orioko barra, Oria itxasokatzen den lekutik, mapilin gururako, hortxe, nire hortan, goiti bera jun, eta ia zitopatzen genuen, eta azkenen da, hurbilketa bat, Herrioko kultura eta historia oso hori. Beraz, ia datorren astiarten, ikustegean, Zautzen,